Nafarroan larrialde demokratiko baten aurkitzen gara. Langabezia tasa eta gizarte bazterkeria historiako maila gorenetara iritsi den bitartean, gobernuan dagoen klase politika botere nahiaz kutsatutako burbuila baten bizi da. Azken urtetako ustelkeriaren eta ondare publikoaren espolioaren atzean dauden ardurak nola edo hala eskutatzearen aldeko apostua eginez. Kontuz mugimendu herritarraren eta gizartearekiko konpromisoa erakutsi duten beste hainbat eragileen lanari esker, nafarrek ezagutu dituzten gertaera eta informazioak ez dute zalantzarako tarterik uzten. Nafarroak ezin da horrela jarraitu. Nafarroak ezin du onartu noraezean dabilen gaitasunik gabeko eskuin lotsagarriak arrastaka eramatea. Eta dorerik gabeko alderdi sozialistak ere, zeinek ez duen alboratu nahi eskuinaren menpeko rol historikoa. Nafarroako gizarteak ezin du gehiago. Herritarrek benetako aldaketa bat aldarrikatzean dute ozean, bestelako etorkizun baten sinestekoa albideratuko diena. Eta etorkizun sendo bat eraiki ahal izateko, ezinbestekoa da iraganeko kontuak kitatzea. Nafarrek diru publikoa nola kudeatu den jakiteko eskubidea dute. Nafarrek eskubidea dute jakiteko zergatik gertatu diren bapatean herrialdearen garapen ekonomiko eta sozialeintzako funtsezkoa den finantza erakunde publikorik gabe. Nafarrek eskubidea dute jakiteko Nafarroako kutxa porrotera eraman dutenek zergatik aberastuko diren modu eskandalagarrian. Bizitzako ezin esparruetan ez du gertatzen negozio bat gaizki kudeatu dutenak aberastea. Nafarroko politikan ordea bai. Nola liteke hori? Nafarroak ezin du onartu Nafarroako kutxa ustu dutenak zigorri jaso gabe eta poltsikoak beteta alde egitea. Ikuspegi demokratiko batetik ezinbestekoa da gertatutakoa sakonki ikertzea eta ardura guztiak garbitzea, behin eta berriro diotsogu. Bukaeraino iritz eta ardura guztiak garbitu behar dira. Penalak, politikak eta ekonomikoak eragindako kalte larriengandik ordaina jasotzen ari baita Nafarroako gizartea. Horregatik EH Bilduk kontuz mugimenduak eta bestelako gizarte eragileko txailaren birako deitutako manifestazioan parte hartzera animatzen ditu Nafarroako herritarrak. Ez dugu zalantzarik Nafarroko gizarteak gardentasunarekin eta zintxotasunarekin duen ahobetetzeko konpromiso ekarriko dutela Nafarroak hain beharrezko duen eraldaketa demokratikoa.